Gainera, garai gogorra tokatu zitzaizuen, frankismoaren garaian euskaraz lan egindako. Garai gogorrak izan ziren, baina, bueno, garai politak ere bai, zergatik gazteak ginelako, horre baino desinta gazteagoak, eta gaztetasunak ematen dizun, lasaitasun edo inkontzientzia esaten den hori, ez da? desinibizio horrekin, lasai jokatzen genuen. Orduan, gertatzen ziren gauza, latzak batzutan, ez dizut esango divertigarritzak genituenik, baina gero kontatzerakoan kontatu egiten genituen, eta orduan, divertitu iken ginen, ez? Beraz, inoiz estuasunik izan zenuten euskaraz aritzeagatik? Euskaraz aritzeagatik eta aritzeagatik bakarrik ere bai. Garai hartan, errepidetan zeuden Guardia Zibilen kontrolak eta honelakoak, bat baino gehiago sufritu behar izan ditugu, ez? Eta nola esplikatu hori zertara zoazten? Orduan beraiek Espainiko ereduak izango zituzten noski? Lazkao txikizenak bezala, ez? Galdetu omen zioten noraz joan eta olako lekura eta zertara eta kantatzera. Eta ze kantatu behar duzu eta bertsolaria zenez, pues no sé. Esan omen zion Guardia Zibila, pues vaya cantante o cantador de los cojones, esan omen zion. Guk ere olako zertxo. Inoiz edo tokatu izan zitzaigun leku batean emanaldi bat izan, eta handik gutxira beste herri batean, beste emanaldi bat eduki, eta kasik desmakilatuta erantzi gabe, joan ginen autoan batetik bestea, eta non eta Guardia Zibilen zea batekin topo egin. Eta, bueno, atzera jo genuen. Baina ez zintuzten gelditu? Ez gintuzten gelditu, eta ez gintuzten atxilotu, eta asmatuko zuten. ez gintuzten akabatu ere.